Alu! Bueno, gaur aurreko astean gertatu zitzaidana kontatuko dizuet. Beti bezala, lanetik etxera bueltan entorrela, buzoia begiratu nun, ea zeu zenekan ikusteko. Eta, bai! Baina gerturatu nintzena segituan ikusi nuen, Beranauski, Mediamarkeko, nire zinezua publizitate kutre. Hori, eta batean, zerbait lodia. Pixutxua eta sanon. Zer da? Rinozeronte bat? Mieltxo Saralegiren harri bat? DJ Bull? Lehengusuako landatik ekarri bertzean paketu... Bueno, berdin du. Ta ez, txosten bazan! Eta orduan pentsatu nuen, zer egiten du txosten batek nere buzoian? Eta gero pentsatu nuen, ez da bat niretzat izango txostena? Eta maitzeko pentsatu nuen, nork idatzi ote du txosten hau? Batzutan mutza matet, nork idatzi du txostenak batez ere herrialde honetan? Bingo! Sorturen txostena zan! Urrengo kongresurako txostena! Bi hitzoietatik biek atzeaka ematute, ez? Aztego kongresu. Itzore ja, hola, tardar pasartu zen. Eta txostena. Itzore ja, segulako, pereza batek ja. Txostena bai. Zordia deitu diote. Izenburu horrek sekulako intriga piztu zidanez. Goitik bera irakurri dut. Osorik. Ez, broma da. A ber, hasi nintzen, baina... Gaina ni beti izan naiz, liburu laburpenak El Rincón del Vagotik hastet zituen edagoa. Orduan zer egin duen? Txostenak irakurtzen dituen nire lagun handi bati laburpen bat egiteko eskatu nion, eta berak laburpena bidaltzeaz gain, joku bat prestatu zidan! Zoardia destifratzen challenge! Eta gaur nerekin batera lehiatzeko gonbidatu berezi bat daukagu gure artean. Sar dadila, Txomitza Emeita! Bueno, prest palizi hartzeko. No, jaztakit. Bueno, a ber, jokua esplikatuko izuet, bale? Gure lagun honek 10 zoardiai prestatu izkigu basitxo honetan. Eta guk esan beharko dugu hitz hauek txostenean agertzen diren edo ez. Eta gero ere, hitzaren definizioa. Euskal Zendiaren arabera edo... Nahezuna, libre. Eta amaieran, keien asmatu duna, zoardia sari eramango du, bai? Ni azten az. Beka. Ni kongresu ez asko dakite baina, zoardia ez ditzi. A ber, ia, txan. Demokrazia harmonikoa. Zer izena da demokrazia harmonikoa? Hoi da fijo pida. Euskal Herri beti izena nahiko koke. Horren ikusten harmonia hundirik eukiko da, benik nahiko harrituniko ikusten honik ezkara bertzen. Bai, harrimiko. Demokrazia harmonikoa sortzeko. Nere ustez, hoi izango da, bozkatzea jutea hola. Hori. Ja, imaginatzen zu hor, nortasuna agiria ematen da. Demokrazia harmonikoa. Ganera Bizkaizen horrein mozu bitierri ditziak. Bai. Eta hemen harmonikoa, ezkenik harmonikoa irakurtu eta imaginetan dute Rufi Etxeberria eta Arnaldo holan bailes de salon batzuk eta egurien. Nik usat hau ezin dela agertu zoardi. Nik esate baietz, da? Toma! Bat? Enau ados. Enau ados. Bale, ni, urrengoa. Niri ia guztetan galtzi, hau txartu hasi da. Hola! Taxukeria asimetriko eta konfederaleko estrategia. Bueno, hau da mobidazo txungo bat, bale? Hau da oso, osea, dira ze luzea den, dela super txungo. Ya está, horian zari buruz esateko daukada gauza bakarra. Ez hori irakurten duen inok ezileik ulertu taxukera asimetrikoa. Toma esa. Hori izango da holan zaran eta holan inozte zuzen inpraka merke. Gero saiatzen zara etzien laburtzen, barrenak hartzen, da taxukeria eti da asimetrikoa. Ya te digo. Egin dozu reprakak ez dekien hori, baina klaro gero ja konfederala ez dakite amen zer izango da. Bueno, a ver. Bai. Ez. Miutxe! Baina zetxosten modude hau, oinok ez du batxuko. Irakurri, taxukeria asimetriko eta... Ez que irakurri behar da. Taxukera asimetriko eta konfederaleko estrategia, txostenean. Estrategia bat izilik asimetrikoa eta konfederala. Jo que se. Bueno, hori Hillary Clintonek beste hueiken. Ia. A ver. Amen. Erantzunkidetasuna. Hau da... Niko normala emoten du, bai ez dakit defini dute. Bea, niri ukurritzen zai bat. Hoi bakizu, igual zuritzen izu pasa, baina niri pasa zait. Prentxaurrek bat ematen ari zeanean, batean, klak, blokeatzen zeanean, eta zure kidea mikroak kendu eta erantzun egiten duela, zeatako... Erantzunkidetasuna. Ba, nik usatu hori dela, zure kidiek protagonismoa fana deko nien egiten duen gauza bat. Ba, segi, salbatu zia, porque...
Ez dakit, eneke jakingo definituten, baina nahiko hitz normala emoten dugu ez erantzunkidetasun, igual ardurak banatzi eta hola gauzak esan nahiko dugu. Bus igual bai. Erantzunkizune konpartitzi eta hola. Kideen arteko. Bai, dinonik. Erantzunkide tasuna. Askatasunatik nora joan garen. Bai. Nik esatet ezetz, zen oso itzen normalegia eritzen zen. Ez. Bai! Bueno, bi bat, Oitik ez, Ala, oinatara beste bat. Ni. Oine hasiko naz nau behira bazten. Auto berrespenkeria. Hau da ITV-a basatza, ez dut hola bidale dius. Bai, hor zoaza, autoa berreste izute, ala, venga, beste urte batako nahikoa. Listo, ITV-a pasatzea, jazta. Bai, izin beko leke ITV pasatzkeria, ez? Bueno, bai. Auto berrespenkeria. Bertxolaria, jale. Zer esango leuke Andres Urrutiak itzoneri buruz? Eta zabar. Zuk ze uste zu agertuko dela edo ez? Nik izatet... Bai. Nik nahi dut pentseu ezetz. Hiru bat. Nire txanda. Argi dau politikaz ez otela ezer ulertzen. Horregatik itxine bat Madreiko kongresu. Ia, oldozpen. Oldozpen. Nik hau baki zer da. Zer da? Ez que, bakizu nien behitatarra naz, da enbeitatarrak Sabinianoak izen dire historikoki. Orden ekepa enbeita urretzin dora dekoz bertzo batzuk Gabonari buruz, da berba hau agertzen da. Euste dut Euskal Herri osoan, pentsetan eban hori zala hitza agertzen zan leku bakarra, baina behitu. Bida, eta ez esan nahi du? Ba holan emozioa edo sentimentuek edo holan, ez? Oldozmenez beterik edo gotien. Orduen ikuste hau agertu bidala. Sabino Arana Euskal Herrizen danien agertzen da, eta hemen bebai. Ba, nik akizu pentsatu da, nik uste nuzela gaur egun esaten jartzeian izen modernoitako bat. Oldozpen etxeberria. Eba, ez pentseu inoz baina igual bai, oldozpenen beita. Seria genial. Bueno, bale, orduen... Nik esatet ezetz. Nik esatet baiet, zebolan nahi do pentsuen beitatarrak toke bat emontzira txosten edin. Hau txostena da kakasarra galanta. Apurtu Taigabe. Taigabe. Ota jarri gabe aparkezuleko txie, taigabe. Ez zer da, ez moten deue hori, egoten dire holan energietako ikastaroetan eta egoten dire hitzak jin, jan, da holakoak bat taigabe. Taigabe, posible izan... Non dago tai? Ez gaude denok tai falta da. Kaibe ondo daue, oldozpen edo tai, nebarrebak izen aldire. Oldozpenen beita, taien beita. Taigabe bakerik ez. Berez, emoten deu aldarrikapen danetarako. Baiet, iraultza beharrezkoa duen taigabe ezinezko din. Baina, bai, hori da. Ez dago iraultzari taibi gabe. Iraultza tai izango da edo ez da izango. Euskal Herriak tai bat izango du edo ez du ezer izango. Oso no gelditzen da. Euskal Herriak tai izango da edo beste patriarkatu zikin bat izango da. Oso no gelditzen da. Nik uste dut hau derrigorrez agertu behar da txostenien. Ez bada agertzen, agertu inbide. Bega, nik zura hor gako dugu garrik, nik esaten dezetz. Nik esaten duen baietz, ze aldarrikapen danak abitzen dire historikoak. Ja te digo. Taiak bai, borroka ere bai. Bai! Manekizen. Taiak bai, borroka ere bai. A ver. Pirpira. A mi que no me jodan, hau berbi ez da existitzen. Bueno, zer da? Pues posible du izan, eskolatik bi pira egitea. Vale, no txistetxan da. Izeleke, pirpira. Bai, non izeleke. Pirpira, bueno, Donostin badago izen honekin taberna bat, Ea plazan, bai, badago. Hola. Ba, uste pirpira. Taberna batek izena badeko Donostiko Easo plaza existiduko da berba hori, baina... bez. Ez, nik izate baietz. Izeleke izen. Bai, nik izate baietz, aurka jodeko, Bien, es que pirpira... Ai, jo que se. Vamos, hombre, no me jodas. Falta zenaia. A ver, naren... zure txanda. Naren txanda, bai. Soraio. Txande Santa Maria. Hori da, ja ez da izango, gobernuko bozeramaile penagundi bateko Soraio. Soraio... Soraia... Zuk ezagutu zenun, Bai, Soraio. Soraio izan daike, Soraio transexuala be bai, Soraio da keinu bat, beste mugimendu bat zuri. Adibidez? Baina... izango nuke hitz hori existitzen dela. Ba ez da izugure duen, Ez. Soraio. Egoan kanta bat antzine, Solaio, eta engala, Soraio, yo no sé estar, que no me va la soledad, años 80. Zuk esatezu agertzen da edo ez? Nik esatet baietz.
tupi, A ber, sektore... Azkena da! Txan demon bitzeguin hori. Sektore ezeukienak. Ezeukiak. Hau izan da, sektore ezeukiak. Honek dirudi Bibliako pasarte bat. Hau txibarria zu. Hau, Lorea, nire aizpatxu maitea katekista dela. Hau zure batik, Lorea. Eta Jesu Kristoak esan zuen. Lurreko boteretsuak, lurreko lehen bizikoak, zeruan azkenak izango dira. Eta aldiz... Alrebes esan mane. Lurreko azkenak zeruko lehenengoak izango dira. Los últimos serán los primeros. Zer sabet ba? Alrebesat, eske beti komunitza naiz. Eske Biblia, eske nik abizetik kasi. Nik nukatek asiz begara, ja, komuniteko behia ez da. Eta Jesu Kristok esan zuen. Lurreko boteretsuak, funtsan lurreko lehenengoak, zeruan azkenak izango dira. Eta aldiz... Ondo esan dez? Eta aldiz, zeruko azkenak, baztertuak, zokoratuenak, zeruko boteretsuak, futxean, lurreko lehenbizikoak, zeruko azkenak izango dira. Eta lurreko pobreak, zokoratuenak eta baztertuenak, futxean, lurreko azkenak, zeruko lehenengoak izango dira. Eta hor zuen bi ezkerra bertzaleko eta batek esatio besteari. Nork esan du Jesu Kristo izango diela zeruko lehenengoak? Bai, ez erretzeukaten sektorekoak. Eta hola gehiatu ziren, sektore ezeukiak. Amen. Bueno, zuko esaten mazu? Ba ez dakit. Sektore ezeukienak. Bizkaieraz ezeukienak da pasadoan ez dekien, ez daukatenak. Hori zer zuona arrapetzezu, gozu zezimo. Ba, eskerrabertzan dueko zuna sektore batzuk, ba, ez deko zen. Ba, dekoz, bai, ez dekoz. Horrek arrapetan deuzenien, ba, lortuko deu independentzi hegemonia. Baina, ez eusonek hitzak entzen, txostenetzatik. Ez gau lertuko. Ez euki zamar geldituko da. Emoten dugu esaten dimoden sektore laukiak, irukiak, ez eukiak, eta bodebinek. Bueno. Zuze ustezu, nik sektore esaten ez eukiak txostenien dauzela. Bai, hala. No puede ser. No puede ser. A ver. Sektore zeukiak, bueno, ba, holan izango da, baina ez dut ezer ulertu, hori konturetutenaz, zegatik txostena irakurri bidan bin baino gehiagoten, da ez da modurik. Oldozpeni bari ganera, hildo politikoa, jasuk zein hartu zu. Nik hartuet antolakuntza ere. Hau ekarri niri, hemen dakin baten digu... Hildo politikoa. Itxurieri buruz, antolakuntza eredua. Zeran antolatu, brigada batzuk ezkerra bertzaleko buruzagizek bakarrik ez joateko dendatara. Eta holan, zer izan Bueno, eta hau izan da lehiaketa eta, a ber, nork irabazi du? Zuk! Nik! Anitzan beitaren nork irabazi du? Bueno, nien honetara etorri, baina emon ingotzut zure sarize, onartzen dut, badakite frakasoak onartzen. Hemen zuretzako, zo ardi bat zuretzat, preso, gisajoa. A ber, jendeari gehiago ikusteko, bai, argi geratu da? Hau da nire saria, nirea. Bueno, konpartituko teoritzarekin. Bai, zer nik uste dut trampa, amaineta egon dela, baina, bueno, zuk irabazi dozu. Zuretzan ibali mazu honitza basua. Baiki praktikoagoa dela zuretzako. Bai, oso ondo kafi hartzeko, ondo etorrekiak. Tai gabe eta oldozpenez beterik. Bueno, ba, hau izan da gaurkoz, ene fans maiteok eta haterrak, eta, bueno, bai izango la despeditzen egin. Bai, itzaren, tio gordeko eta Bat, bi eta hiru. YouTube irabazi arte!